Kaixo berriro ere. Hirugarren moduluarekin jarraituz, orain aurkeztuko dizuet hirugarren atala, hau da GRI-en egitura eta printzipioak. Modulu horretan G4 GRI-en azkeneko bertsioak definitzen dituen bi alderdi garrantzitsu aurkeztuko dizuet. Alde batetikan, printzipioak eta bestalde edukia. Printzipioak, zer dira printzipioak? Bueno, informazio kontablea bere helburuak bete izan, hau da, erabilgarri izan izateko, erabiltzailearen erabakiak hartu ahal izateko, bere informazioari ezaugarri batzuk ezartzen die. GRI-k gauza bera egiten du, hau da, txostena egiteko momentuan kontutan eduki behar ditugu informazioak eduki behar dituen ezaugarri batzuk. Eta ezaugarri hauei printzipioak deitzen dio. Konkretuki, GRI-k hemen taula honetan agertzen diren printzipioak aintzakotan hartzen ditu. Eta gainera, printzipioak bi helburuekin banatzen ditu. Alde batetikan, edukiarekin erlazionatutako printzipioak eta bestalde informazioaren kalitatearekin erlazionatutako printzipioak. Hala nola, edukian zein printzipio dira kontutan edukiko ditugunak? Alde batetikan, interes taldeek parte hartu behar dutela txosten honen sorkuntzan eta garapenean. Informazio eratzen dugunean, jasangarritasun testuingurua kontutan eduki behar dugula. Txosten honetan agertzen den informazioa materiala izan behar dela, oda garrantzitsua izan behar da, esanguratsua izan behar da enpresarentzat, eta sakontasuna. Bestalde, kalitatea zaindu nahi dituen printzipioak ditugu. Oda, alde batetikan informazioa orekatsua izan behar da, gauzonak izan behar ditugu, baina baita ere enpresaren portaera txarrak. Konparagarria, bai denboran zehar, enpresak denboran zehar, eta baita ere enpresak beste enpresa batekin konparatu alizateko, informazioa izan behar da zehatza, aldizkakoa, hau da, urtero edo ekitaldiro aurkeztu behar dugu txostena, argia izan behar da, ulergarria izan dadin, eta fidatu behar gea informazio honetaz. Edukiaren aldetik, kontutan eduki behar dugun gauza bat zera da, GRI-k hasierako bertsiotik, hau da, G4-ean, erabiltzaileei malgutasun bat ematen die. Hau da, ez die behartzen txostenak ezartzen dituen informazio guztia betetzeko. Baizik eta ezaten die pixkanaka egin dezaketela. Hau da, prozesua ikasten duten aina, bere txostena areagotu egin dezakete. Hori dela eta, adibidez, gaur egun erabiltzen dugun gida, hau da, G4, bi aukera ematen ditu. Alde batetikan oinarrizkoa, ingelesez kore deitzen dena, kasu honetan funtsezko informazio eman behar du enpresak. Eta bestalde, bigarren posibilitatea izango da erabatekoa, ingelesez comprehensive deitzen diotena, hau da, kasu honetan informazio guztia eman behar dute. Adierazle guztiei buruzko informazio eman behar du. Bi aukera hauetan, materialtasun printzipioa izango da funtsezko oinarria. Egitura aldetikan, txostenak bi zati nagusi ditu. Alde batetikan, aspektu orokorrak, nun hemen hitz egin beharko dugu enpresaren estrategiari buruz, erakundea deskribatu, nola identifikatu ditugun aspektu materialak, nola parte hartzen duten interes taldeek, txosten horren eraikuntzan, txostenaren norainokoa, zein diren enpresaren gobertuaren ezaugarri nagusienak, edo enpresaren etikari buruzko informazioa. Eta bestalde, bigarren atala, segurenik hau da GRI ereduaren gauzari garrantzitsuena edo ezagunena, izango dira adierazlei buruzkoak. Kasu honetan, adierazleak hiru multzo nagusitan banatzen ditu, alde batetik ekonomikoa, bestalde ingurugiroari buruzkoa, eta bestalde adierazle sozialak. Eta adierazle sozialen artean baita ere aurkitu dezakegu lan baldintzei buruzko informazioa, giza eskubidei buruzko informazioa, gizarteari buruzko informazioa, eta produktuen erantzunkizunari buruzko informazioa. Honekin bukatzen dugu atal hau, mila esker, eta horrengo arte. Agur!